Aupa, hainbeste auto. Oso ondo pasako dugu. Oh, zer gertatu berri da? Nora joan dira autoa? Begira, lagunak, auto bat. Begira, lagunak. Gutun bat dela uste dut. Prest al zaudete. Bai. Handi bihurtu da. Sei zeregin bete behar dituzu auto guztiak aurkitzeko. Ados. Egingo dugu. Bai, Kostata ere aurkitu behar ditugu autoa. Bai, banatu gaitezen, horrela azkarrago aurkituko ditugu. Ene, azkenean aurkitu dut. Ongi, egingo dut. Ikaragarria. Zuaitz belarra. Ez zen erraza izan. Ikaragarria. Biba, funtzionatu du. Tori. Lortu dut. Etxeko entrega. Eskerrik asko. Erraza. Alex, kamioi gorria ikusten dut. Begiratu dezagun. Ongi egin dezagun. Bota papera. Talde lan ona, Alex. Oh, hau oso zikina dago. Garbitu dezagun. Hemen dago. Okerrak. Bat aurkitu dut.
zuretzat fruitu batzuk hartu ditut, amona. Eskerrik asko, Maria. Arrakasta. Bai, azkenean aurkitu dut. Kuad hau oso polita da, gainean ibiliko naiz, inork ez du jakingo. Segurtasuna lehenik. Goazen. Gelditu. Iban, zer egiten duzu hemen? Azken zeregina bete behar dugu, ahaztu zaizu. Barkatu lagunak, ezin izan dute utzi. Goazen. Lasai, polizia jauna, lagunduko dizugu. Wow, bikain! Eskerrik asko, funtzionatzen du. Bai, 6 zeregin guztiak amaitu ditugu. Uste dut orain pixka bat divertitzeko garaia dela. Ostia, ostia. Ostia. Ongi etorri nire kapsula hotelera, zure gakoa da Spidermanen gelara, hemen hartu. Jantz ditzagun gure lomaskarak. Aizue, ez? Aizu, ez nire kapsulak aurkitu behar ditut. Batmanen gela. Aizu, non nago? Aizu, nire kapsula horia. Aurkitu botoi zuzena zure kapsularekin ihes egiteko. Ongi. Ostia, gozokiak. Bai, saiatu gaitezen botoi honekin. Ostia, globoak bai. Hau divertigarria izan da, baina nire kapsularen botoi zuzena aurkitu behar dut. Saiatu gaitezen honekin. Azken botoia sakatu behar dut oraintxe. Oh, bai. Itzul ditzagun nire beste kapsulak. Lilo eta Stitch gela. Nire kapsula urdina. Irten nahi baduzu, aurkitu 3 arrautza eta bete guztiak probak.
Ados, saiatu gaitezen arrautza horiek aurkitze. Begira, handago arrautza bat, goazen aurkitu dut. Nola igo naiteke hona? Bai, arrautza lortu dut, beste bat gehiago. Hemen, beste bat. Ireki ditzagun arrautzak. Egin salto bat eta oihukatu ohana, josi bezala, ados oha. Eni, meni, mini, moe, arrapatigrea behatzetik ireki dezagun hau. Egin josi superheroaren jarrera eta oihukatu, Lilo salbatu dut. Ados, Lilo salbatu dut. Izilik egon behar dut. Irribarre egin eta irristatu Stitch kapsula zurea da. Ados ongi. Denbora da nire 3. kapsula itzultzeko. Barbien gela. Nire kapsula arroza, hemen zaude. Ez egin negarrik, mesedez. Aurrari jaten eman nahi baduzu ihes egiteko. Ongi. Barbie gosaria prestatzeko denbora. Segundo bat. Eginda. Oh, zer gertatzen da? Hemen, hartu tostada batzu. Zer iruditzen zaizu arrautza goksogat? Aizu ez negaregin, eba esnatuko duzu. Bularreko botila behar dut. Ona, hemen esnea hartu. Orain nire kapsulara itzul gaitezen. Urrengoa datorrena. Spidermanen gela. Ai, nire kapsula gorria. Of, armi arma. Irten nahi baduzu, gelako armi armazareak kendu behar dituzu. Adu. Lanean az gaitezen. Askoz hobeto, azkartu dezagun. Garbitzea eginda dago. Azkenik, nire kapsula berreskuratu dezake. Ai ez, hau ez da benetako Damir, non dago? Damir. Non zaude? Hemen zaude? Ai, hemen zaude, zatoz goazen. Hiru geratzen dira. Kuromiren gela. Nire kapsula gogokoena. Zer da hau? Irten nahi baduzu, Kurumi handiaren figura margotu behar duzu. Bal, adu. Hasgate Heazen. Orain Kuromi arrosa jartzeko unea da. Uste dut, bikain egin dudala. Ai ez, korrika egin behar dut Steffi esnatu baino lehen, gero arte.
zuei gela aurkitu makila magikoa igerilekuan eta apurtu magia ihes egiteko. Bale. Zerbait sentitzen dut, hau izango da makila, ai bai, hau da behar nuena. Ai bai, funtzionatu du. Minecraften gela. Nire kapsula berdea. Ai ez, lurra laba da. Zer egin dezaket? Irten nahi baduzu, laba kentu behar duzu. Bale, piko bat aurkitu behar dut. Ai, kutxa bat. Agian bertan egongo da pikoa. Hori behar dut. Bai, piko bat. Hau ez du funtzionatzen. Beste zerbait behar dut. Bikain. Bai, eta horrela kendu daiteke laba. Orain nire kapsula berreskuratu dezaket. Ederto, azkenik nire kapsula guztiak hotelera ekarri ditut. Uste dut amets txarra izan nuela atzo gauean, oso erreala zirudien. Bai, ni ere bai. Bai, ni ere bai. Ni ere bai. Bai, eta ni ere bai. Zer esan nahi duzu? Kaixo. Nire etxea berdea da. Nire etxea horia da. Nire etxea gorria da. Lan bikaina, neskau. Zer da hori? Dasha, Steffi, begira. Maria, Steffi, Dasha, ongi etorri kolore etxeko erronkara. Zuen lehen lana etxe guztiak kolore batez apaintzea da, baina 10 minutu besterik ez dituzue dekorazio guztiak aurkitzeko. Zer, 10 minutu bakarrik. Kolore bat aukeratu behar duzue zer dekorazio bildu behar duzuen jakiteko. Horrek esan nahi du bakoitzak norbaitentzat dekorazioa aurkitu behar duela. Bai, etorri eta aukeratu zure kolorea. Gorri kolorea hartu dut. Nik berde kolorea hartuko dut. Hori kolorea. Denbora orain hasten da. Zerbait horia aurkitu behar dut. Hemen ez dago ezer horirik, kuzin urdinak bakarrik. Oso zaila da, noski. Prest zaude abiadura handirako. Auto hau itxura honekoa eta horia da, baina uste dut ez dela nire maletan kabituko.
Bilatu dezagun lehen gauza gorria. Lore bat da. Honek ere gorriaren ukitua dauka. Etxe gorri batentzako aurkikuntza bikaina. Espero dut Daxari gustatuko zaiola. Azkar ibili behar dut. Bildu ditzagun elementu berdeak. Aizu, krokodiloa ere berdea da. Lan bikaina, Maria, gaur zu izan zara azkarrena. Dasha, bikain, gaur bigarrena izan zara lan ona. Steffi, hirugarrena zara. Primeran egin duzue, neskau. Eta orain zuen maletak hartu behar dituzue. Eta zuen kolore etxeak apaindu. 5 minutu besterik ez dituzue. Eta denbora orain hasten da. Espero dut han ez egotea zugea. Neskak, denbora bukatu da. Begira dezagun zuen sormena. Eta horretarako, Alex aditu berezia dugu. Prest nago zein etxe den onena ikusteko. Aupa, baina beste gauza txiki bat. Irabazleak koloretako etxe guztiak eramango ditu. Ados, hau aukera zaila izan da. Etxe guztiak gustatzen zaizki. Oso ondo, lagunak. Eta orain denek voleibolean jokatu aldute. Ongi goazen. Jo. Ongi Steffi, zu zara urrengoa.